haizetik eta olatuetatik energia lortzeko gakoak errex esan da hiru dira. Lehenengoa litzateke errekursoaren karakterizazio egon bat, hau da, leku batean nolako haizea egiten du, ze sarritasunarekin, konstantea da, asko aldatzen da, ez da, edo olatuekin, olatu handiak daude, sarri daude, ez daude, hori izango litzake lehenengo gakoa, horretarako normalean behaketak edo eredu matematikoen simulazioak erabiltzen dira. Bigarren gakoa litzateke ze teknologia daude eskuragarri, hau da, leku batean haizeak dauzkan ezaugarriekin eta eskuragarri dauden teknologiekin zein da erabili beharko genuken kombinazioa. Eta hirugarrena da instalazioaren ikuspegi integral bat. Adibidez, hemen itsasoko haize energiaz eta olatuetaz ari gera, orduan instalazio bat itsasora eramanan eraiki eta urte askotan mantendu egin behar da. Eta askotan ez da kontutan hartzen, 20-25 urteko epe horretan haizeak edo olatuak jasan ditzakeen aldaketak. Eta oraintxe bertan bizitzen ari geran klima aldaketa egoeran, hori garrantzitsua da. Eta hori ez bada kontutan hartzen, ondoren kalkulatu diren edo aurreikusi diren energia etorrerak ez dira zertan bete. Orduan errez esan da hiru dira, karakterizazioa errekursoarena, ze teknologia daude eskuragarri eta nola konbinatzen ditut, eta hirugarrena litzateke ikuspegi integral batean bizi ziklo osoan kontuan hartzea instalazioa osotasunean. Izatez, klima aldaketa oso prozesu dinamikoa da, temperatura aldaketa hutsa bezala ezin da ulertu, baizik eta atmosferaren eta ozeanoen dinamikaren aldaketa oso bat bezala. Horrek esan nahi du aldagai asko direla aldaketan eragin dezaketenak. Adibidez, praktikan baldin bagoaz haizearen energiara, kasu honetan haizearen potentzial eolikoa aurreikusteko behar da jakin airearen dentsitatea eta haizearen abiadura, eta haizearen dentsitateari temperaturak adibidez txikitze aldera eragingo lioke, beste aldagai batzuk ere badaude, humedade relatiboa edo presioa, eta haizeari dagokionean badaude informeak esaten dutenak eskala globalean haizearen abiadura txikitzen ari dela, global stealing esaten zaion fenomenoaren bitartez, orduan printzipioz lehenengo hipotesi bezala esango genuke gestera joango dela, potentzial eolikoari dagokionean, olatuekin antzekoa gertatzen da, haizearekin lotuta daudelako, baina erantzuna oso bat emateko ikerketa oso hori garatu beharra dago. Fluidoen, kasu honetan atmosfera edo ozeanoaren aurreikuspenak egin nahi ditugunean, eredu matematikoak erabiltzen dira. Oso ohituta gaude, naiz eta igual kontziente ez geran, egunerokotasunean badauzkagu horrelakoak. Adibidez, eguraldiaren aurreikuspena horrelako eredu matematikoekin egiten da. Eguraldiaren aurreikuspenari dagokienean denok dakigu fidatu gaitezkela 3, 4, 5 egun eta ez gehiago. Horiek karakterizatzen dute atmosfera bera, bere fisika, hasi eta buka. Klima aldaketako ereduetara goazenean, eredu horiek ez dute sistemaren fisika eguraldia bezala simulatzen, simulatu behar dutena da sistemaren propietate estadistikoak, bataz besteko temperatura zein da, nola aldatzen da, zein da maksimoak, zein dira minimoak. Orduan, hori egiteko eredu klimatikoak erabiltzen dira, eta eredu klimatikoak instituzio desberdinak garatzen dituzte, eta ez dira berdinak, badaude dozena bat, 2 dozena gaur egun erabiltzeko modukoak. Orduan, 5 urtean behin, eredu klimatiko guzti horiek bere hobekuntzekin frogatu egiten dira guztiak batera, kondizio berdinetan, eta horiekin, hortik ateratako simulazioekin osatzen dira CEMIPak. CEMIPak dira Climate Model Intercomparison Project, eta azkenean da eremu klimatikoen alderaketa bat. Simulazio guzti horiek milaka dira, terabaitak eta terabaitak dira, eta elkarrekin jarrita osatzen dute IPCC-ak aurreikuspenak egiteko erabiltzen duen informazio basea, hortik ateratzen da. Horietan ez dago aurreikusita energia nola evoluzionatuko duen hurrengo hamarkadetan, baina badaude hori kalkulatu ahal izateko behar diren aldagaiak. Eta guk hortan egiten dugu lan, hartzen ditugu handik beharrezko diren aldagaiak, eta horietatik kalkulatzen dugu datozen hamarkadetan izan itsasoa eskala globalean edo lokalean haizea edo olatuetan zer gertatuko den. Eta hortik CEMIParen helburua da hurrengo hamarkadetan zer gertatuko den aurreikusi, eta guk ematen diogun erabilera da energia mailan edo energia berriztagarrien mailan eta itsasoan zer gertatuko den aurreikustea. Ikerketa taldearen erronkak modu oso zabalean esan da fluido geofisikoak, atmosfera eta ozeanoan gertatzen diren fenomenoak ulertzea da. Hor eduki ditzakegu denbora eskala oso txikietatik, segunduak, minutuak, urteak eta hamarkadak arte, edo eduki ditzakegu espazio eskalaan metro, kilometro batzuk dauzkaten prozesuak edo eskala planetariora doazenak. Horiek ulertu eta horiek aurreikusteko tresnak desarrollatzea da gure helburua. Eta horien barruan energia berriztagarri espezifikoki dagozkienean, ulertzea aurrengo hamarkadetan zer gertatuko den itsasoan haize energia eta olatu energiarekin,
eta ulertzea zein diran aldaketa horiek, aldaketa potentzialak garatuko dituzten mekanismoak. Hori litzateke gure ikerketaren helburua oraintxe bertan.